orain maniobran galdu egin duela Baserri. Bai, galdu egin du, eta hemen ikusten den lehenengo kaletik Tiranek ere, illa bate batera, zertxo bat tosta bat aurretik atera da, baino hiru hauek borroka estu dakate, ez? Eta maniobra ostean Kaikuk 8 segundu Tirani, 9 Meirari eta 10 Arkoteri. Hor dago lehia, hor dago burruka, eta behar bada momentu egokia izan daiteke hau, araudian izan diren aldaketa batzuk azpimarratzeko. Lehenengoa garrantzitsuena, aurten, sailkapeneko azkena, abuztuaren azken estropadaren ostean azkena dena, automatikoki jetxe egingo dela. Ez duela izango ontzi horrek gero playoffean parte hartzeko aukerari. 12. postua zuzenean bera doa. Hori aipagarriena. Gero, estropada garaian, aurten, klubek estropada momentuan ezin dute impugnaziorik aurkeztu. Gero bai, gero badute ohizko bidea impugnazioak egiteko, baina tirabira hoiek hemen bero-beroan egindakoak eta desagertuko dira San Miguel Ligan. Bestetik, bandera berri badugu, bandera urdina ikusten baduzue, horrek esan nahi du, 3 segundoko zigorra ezarri diotela epailek Arraun Elkarte bati. Bandera urdina baldin badago, lehenengo zabixua, eta gero etor daiteke zigorra. Erne beraz, bandera urdina ikusten badugu. Eta bandera dantza batzuk, ez? Txurilla, orilla, urdina eta gorria. Hori da. Baina, bueno, orain artean urdin hori ez genuen, horrekin kontutan hil beharren gara. Kaikuk burua 7 segundu Tirani, 9 segundu Meirari, 11 segundora Arkote, aurre hartu dio Meirak Arkoteri, eta hortxe dago lehia. Lehia psikologikoa, lehia garrantzitsua bi hauen artean, eta Kaiku poliki ari da errentatxoa hartzen, eta badoa poliki, une batez Bizkaitarra ontziragoaz, Zurinagaren gizonekin. ¡Atrás! Vamos a usar las piernas. Los 5 de proa. Los 5 de proa. ¡Ay! Con piernas. Mario, no te metas, Dime. Atrás. Acabar. Final. ¡Ay! Vamos a mover. Escucharme. Nos queda este largo de sufrir. El último todo a favor. Hay que apretar ahora. 1 minuto y medio a boya. Vamos a atacar y acabar juntos. ¡Equipo! ¡Áurela! ¡Eso es, Gencha! ¡Qué bien! ¡Abre esos ojos! ¡Gencha! El rival no debe cansado. ¡Gencha! Rulirentzat animoak badakizue eritetxean dela, larri osasun arazo handiekin Irango patroia atzo adirazi ziguten, haien asmoa zela lehen estropada hauek berari eskaintzea, eta hor barrankan jarri dute Raúl Rey patroiaren izena. Eta hortxe dira Tirangoak gaur David Alvarez patroi lanetan, Dani Perezek aldaketa desente egitea erabaki du, mutil guztiak motivaturik izateko, eta jakina jende freskoa sartzeko ontzira, hori beharrezkoa da eta. Bai, beharrezko hori bi eguneko estropada eta handikan etorrita hori, ez? Ordezko aulkian daudenak aukera emategatik, ez? Eta asko ari da aldatzen orain estropada Baserri, Meira bigarren tokian sartzen bada ikusi horren olako kaltea egingo dion Arkotei. Arkotek bi luzeetan izan du hor aukera selkapenean bizirik jarraitzeko, eta orain estropada goiti bera aldatu da. Izan ere, atzo txanda honetako honena Tiran izan zen, gaur Tiran 3. postura baldin badator, orain baldintzak asko aldatu dira eta okerrerako Plentziako entzat. Bai, Arkoteko entzat txarrera, orain goz, hori 2 segundo irun tartean daude, 3. luze hau garrantzitsua da, eta hemen ikusi egin berre azken ziago gara nola iristen dien, eta aukeren batzu badituzten hori, segundo batzuk edo jateko, Meirak aurre hartu dio, Kaiku mantentzen ari da diferentzi hori, ez zertxo bat ateratzen, baina oraingoz 8 segundu bakarrak ere, aurretik asko gehiago ezinaterik, eta Tiran eta Meira hor leku aldaketa horrekin, eta Arkote ere, oraingoz atxexiago, baina neko hurbil da biltzate. Handa Kaiku, 14-12. 14-12 Sestaoko entzat. Hortxe markatu dute erreferentzia eta segundu bateko tartean datoz besteak,
Arkote ere, oraindikan txampa eder bat jota orain eta indarra baldin baduten oski, Galiziarrekin hor bukaeran urbil ibiltzeko moduan ere bada. Ea gai diren. Kaikuk maniobra ostean 10 segundo Meirari, 12 Tirani eta Arkote ere hortxe 12 segundora une honetan. Estropada dago, Baserri, bakoitza bere mailan, baina Galiziarrak eta Arkote oso burruka haundian datoz, eta hauen artean beste liga badago. Jokuan hor daude, ez? Lauek atzo egin zuten postu txarrenetakoan daude lehenengo txando honetan, eta Kaiku badirudi Tiranei aurre hartzen badio ere, atzo alderantzizko izan zen, punto banaketakin geratuko liakela, eta Tiranen tartean Meira sartuko balitz Kaikurentzat mesede, ez? Eta Tiran horregoteak kalte Arkoteri, horre punto bat gehiago izango lituzkelago tartean, ez? Kaiku nagusi da, errenta hona hartu du, eta Meira ere bigarren kale horretatik hortxe ari da. Eta ikusiko dugu. Azkenean Tiran eta Arkoteren arteko lehia horretan zein den nagusi eta nola moldatzen diren. Hemen berriro maniobrako irudiak eta estropada esan beharko dugu garbia doa Sestaokoen alde, Kaikutarren alde. Aurrera, Juana. Bai, Pedro Mari Abando, Kaikuko ordezkaria gurekin, oraintxe bertan aginduak ematen lehorretik. Pedro Mari, egunon. Gaur itxura ona ematen, zer gertatu zen atzo eskas? Bai, atzo nipetxo eta betxutu urduri atar ginela, gaur atzo esteinoko lehenengo estropaiz ezala, azeten, eta nipetxo jente betxutu urduri atar zela, eta horren arabera, ostantzen ez tripulesioen jente eurok ezaten zuten nahiko ondo ibiziela, baina nahiko motel. Esperientzia handiko mutila dira, baina liga hau beste gauza bada, hemen maila handia dago, utzik txikiena, garesti, ordain liteke. Bai, ez da, esperientzia handiko eta batzuk atzo lehenengo estropa izan, nik eduzte goten nahiko orditasuna izango litzake, ez da, zaletuak eretik presionatzen da bela, eta danok gure dugu hor bigarren mailak itxen ez gotea, baina danok ezin dugu hor bigarren mailan. Zein da aurten Kaikuren helburua, asentatzea liga honetan, bigarren txanda hortan kokatzea zeuden burua edo? Bai, hori izango litzake lehenengo helburua, ez da, aurten esteinoko zemen bigarren txandako horri biltzea izango litzake onena, ez da, digo, licentzia gitxi direzela, tepulezia batzu ikusi zen Bilbon oso pasare batzuetan emotik direzela, baina, nik ez dut lehian horri bilego garela bigarren txandan. Akiba, jarraitu lanean, eskari asko. Bederatzi segunduko abantailarekin dator Kaiku. Errenta ona, eta atzetik burruka ikaragarria Baserri Galiziako biontzien artean. Meira bigarren zetorren, baina Tiran ez dago amore emateko gogoarekin, eta lehia gogoratu biak moainakoak direla. Garai batean hemen Euskal Herrian, San Pedro eta San Juan izaten genituen bandera nagusien lehian biak, eta orain antzeko burruka, ez jakina banderak irabazteko, baina bai San Migueligako azken txanda horretan Meira eta Tiranen arte. Baterik azken leku horretatik ez egiteko nahi horretan. Tirango patroiarekin goaz orain, Tirango arraunlariekin. Abiz Álvarez Oiuka. ¡Vamos, Ruli! Ez guztiak sobran daude. Gaxori den patroiari eskaini nahi dio garaipena, Meira gainditzea, hori da erronka, hori da dena ematea, pare-parean une honetan. Tiran Meira Tiran, Arkote Urrutia 13 segundora, buruan Kaiku. Azken txampan ditu gontzia. Hemen eberko da fotofinizo zerbait, bi Galiziarren artean. Dakit uste Tiranek brankagian tosta bat aurretik. Kaiku nagusi, oraintxe amaitu dute. Kaiku tarrek emeretzio baita Tiran! Hirugarren Meira eta laugarren tokian Arkote. Meirako arrodari batzuk beso